Ongi etorri, gamer ontxira! Gamerauntziak Euskal Bideojoko zaleen elkarteak naiz irratiarentzat egindako irratsaioa. Eroso jarri, hartu agintea eta prestatu abiatzeko. Ongi etorri, bueltan ga Gamerauntziaren zigarren denboraldiko lehengo atalian, eta danera, badakizue, 127 atal egin ditugula, bat zorretan, itzen dugu horri buruz, beste baten. Eta hemen gare, astero izango gara hemen, Gamerauntziaren Twitch kanalian astelenetan bosterdiotan batuko ga, joan zan denboraldian berdin. Eta baita naiz irratian asteartero, gaueko 12 aurrera entzuteko aukera izango duzue, baita joan zan urteko berdin. Eta nola ez, behin grabatu ostean, ohiko plataformetan aurkituko dituzue gure saioak. E-books, Pertube, YouTube, Spotify eta bestelakotan. Bueno, uda guztia pasatu da, azkenean bueltatu ga, iraian gare, eta gogoratu behar duguna da, ontara jolastera etorri gala. Komentatuko ditugu, udan zer nolakoak egin ditugun, gero be albiste batzuk honekin erlazionatuta gongo die, baina, bueno, ez dakizuen ontzat, Gamerantzia zer da? Da Euskal Bideojoko zaleen komunitatea, gamerantzia.eus webgunean, Gamerantzia dana junto, gamerantzia.eus webgunean aurkituko duzu elkarteari buruzko informazio guztia, eta, bueno, gero hainbat talde dare parte hartzeko. Neu Damian Baina betia naiz, eta nerekin dare Aritz Odriozola, eta Landeron Zueta, betiko moduan, aupa bikote. Arratsaldeon, bueltan gauz urton. Bai. Jo, atzo irratsaioan aurretik prestatzen, ja da, martxan jartzeko denboraldi berria, eta 6. denboraldia ikusten nuen da, ostia, ez da errez esaten da zenbaki bat. Osea, Ez. denbora pasatu deula hemen, eta bere dauka, bere meritua daukala 6 urte horiek. Ez naiz hasiko lorak geure buruei botatzen, baino ez da gainarraza eta lortu dugu. Ez, eta gainera joan gara, bai, gutxitik gehiagora, ez? Azkenean hasieran zinuen astero grabatzen, eta, bueno, gero badauka beste konpromiso puntu bat, gero Landerren gidoiak be exigentiagoa bihurtzen di, azkenean astian egin behar dan lan bada, baina, bueno, hor betiko bezala tope, eta Aritz be realizazioan trebe. Eta, bueno, netzen galdetu ja hasi aurretik, ez? Gero beti labur ibiltzeko denbora barik ibiltzen ga, albistetarako eta, baina zetara ibili zaten, ibili ali izan zaten uda honetan. Ba, nik udan gitxitxu jolastu bote izan, gehizen bat Balatron igual. Balatro probetako aukeri dukiet, lehenko biderrez. Naiz eta ez izen oso kartasalie. Baina hori azkenin aurre datxera ebilitzen bidaiatzen, ba, mugikorrien honena, eta Balatro instale, da egiz izan nahiko engantzeta ebilinaz, asko gomendatzet. Mugikorrean euskeraz jokatu daiteke? Ez, horri buruz begaren goberroa. Bale. Fixet spoilerra. Baina, eta engantzatzeko moduan, ez? Osa, hobeda ez jolastea, ez? Balatro. Hobeto. Hori izan nire... Niko ez daukat oso garbi. Ondokan ez jolastu behar, ez ikutu behar hori denbora luze baten. Bada espada. Oin ezin joteta. Eta Aritz? Bueno, ni betikoa Flight Simulator asko, baina gero aprobetxatzen nun baita ere Breath of the Wild pasatzeko. Eta beste jolazen bat bazan, baina ez gogoratzen oain. Bueno, zuzeneko egin ditun Battlefield 6an betan eta beste jolazen bat pasan nuna, baina ez gogoratzen zeintzan. Ni uste gauza gehiago dauzkadela burua. Denboratxo gonda. Bai, nahikoa lan. Baina, bueno, bai. Ondo. Nik Witcher 3 bukatu noan, zuen informazioetako, osorik, misino guztiak kartajokuanak izan ezik. Honen haitzizu hor, jo. A ber, ez da izango txarra, gertatzen dana da, kartajokuana ez neban eintze, hasitzako partida batekin hasi nintzen, eta ia ez nintzen aklaratzen. Osea, tutorial guztiak eta pasau nitzuan, eta ia asko kosta jaten igual urtiak lehenago hasitako partida batekin, zela zan hau, kartajokuana, eta lagainean pasoi neban, eta ja, bukararako ez neban egin. Kartajokoa Gwent zan, izena? Gero joko batetara zeben, ez? Bai. Pare bat. Eta, de hecho, eSportak edo zerbait egiten dituzte. Bai, Kartan inguran, bai. Bai. Bat agon zan kartajokue utxien, eta beste bat nolako jokalari bakarra lantzeko kampainie, oin ez izena asko batzen, Thronebreaker edo lakoren bat zan.
Eta nahiko ondo dagoela, bai. Mekanika apur desberdineko zela, baina nahiko ondo dagoela. Bueno, eta oin daukat pixkate buruan, Hollow Knight bengua gaitxik pasatzen duten, edo igual Disco Elysium be goguakin nabil, eta Baldur's Gate 3 be daukat oso aurreratuta, eta, bueno, horregia pixkat, oin gehiago pixkat aukeratzen, zertan ibili. Fronte larrei hor zabaldik, Bai, bueno, zabalik bai, geldi be bai, orduan, eta gehiago aukeratuta egin. Así que, bai, hola da. Ez dakite, ezer gehiago komentatzen nahi duzuen, denboraldi berri honekin. Ez, negaitxik, guaz aurrera, bestela, betiko lez. Hori da, kareta eta tope orduan. Albistea! Atal honetan, bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu. Ba, iraien sartxie, sufridu behar izan dugu, baina bideojoko aldetik ezin gara askorik esatu. Denboraldi zehazteko, 2025ko bideojokurik handizenetakoan iritsiera aipa dezakegu, ez? Eta horren presteuz, joku potente datoz iraieko estreinaldi honetan. Lehengoa, aspalditzik jarraitzen dugun bat da, eta egitze da apurbet, oihartzun handiri barik estrene dela, Hellis Az deitzen da Rock Factor eta Nakonen bideojoku barrize, eta egiz izan nahiko iritzi honak irakurri da entzun dutaz joku honen inguruen. Da alako 3. pertsonako akzinezko bideojoku bet, egiz izan ekialdeko Europako girotxi egaz batzen dugu alako fantasizko edo mundu bitxi bat, nahiko estetika bereziz egaz orokorrien. Gentiek balderatzen dugu Souls jokuekaz, apurbet Death Stranding behortik aipatzen da, eta demo apurbet probeta badeko Souls errorrena, baina egiz izan beste aparteko gauza bat dela esan behar da. Halako espata eta magia moduko borrokak biziko duguz, monstruan kontra. Izketaldi pilago da ikerketak, halako Sovietar batasun inguruko moduko mundu baten, nahiko bereziz eta misterioitzu egiz izan. Eta hori ze, lehenengo iritzizek nahiko positibak izan da, jarraitu bihereko jokue, eta igual, txukundu ezkero, zerbait epatzen dire akatsu batzu deko zela, azken urtitako lako indi interesgarrezetako bat izan lehike. Demoan ibilizina landar? Azineban, bai Steam-dekin azineban, da errendimendu aldetik esan ondo ibiltzen. Irakurri duten agaitzik hori konpondu dabe edo bentseta huetotxo guadoa, baina horri txineban egiz izan. Hori bai, girotxie oso interesgarrezet eta jarraitzeko gogoak azitzizten. Bai, nire PlayStation bostean probatu nuen demoa, gustatu zitziten, ze esan dezun bezala, bueno, hori trailerretik ikusten genuen, baino demoa probatuetako nuen dikilago sanun, behira, hau da Souls bat eta joko estiloz, mekanika aldetik pixka bat, tero antzekotasuna baita ere ez zeana. Estetikoki eta soinuekin eta ambientazioan pixat, Death Stranding akordatzen zin. Tero, ez dakit hau zerbait zeana dan, PlayStationeko manduan DualSense da, ez? Bai, DualSense zerbait izan, vibraziokin zerbait oso raroa zaukaten egin da basoan, benetan tentzioan jartze zintuna. Ez dakit zertzen, baina oso ondo zeo lortuta. Eta ne gustatu zitzaite. Guantapadak edo pausoak edo alako arzo zer izan. Ez, beste vibrazio gauza raroa zen, baina benetan urduritan jartzen zituen. Ez dakit, inoiz ez dut horrelako ikusi. Eta ne gustatu zitzaiten demoa guztiz pasatu nun, eta bai, ez dut zeurazki orain ateratzen danean zuzenean erosiko, baizik eta gaina Soulsekin pixat, Dark Souls, Elden Ringa ibilita, eta gero Lies of P pixat ibilin itzan, eta hortaz, baukat hori kupori beteta, hortaz egonez prezioa jesteko pixkat zai, baina bai, duari gabe jolastu berdetela, ze demo asko gustatu zitzen. Bai, iraien lauen estrenezan, PC-erako, PlayStation posterako eta Xbox Series-etarako. Bai, epatu behar da, apurbet prezio murriztuen, ez askorik, baina 50 eurotan uste dut heldu dela, orduen, hortatik ja ikusten gabizela, ez? 80 eurotan eta estrenetan zila joku asko, 50etan. Bentset, horlako jokuren bat eukitzie, abikoitza izango zana igual, ez da naltzen, ez? Halako ekoizpen handi baten parera, baina bentset prezio aldetik hori izlatzen da badeu, eskertzeko da. Beira, pentsatzen duen, ateraztela PlayStationeko jolasak bezala 30 euroan, beira. Okerrez bana bien, bentset Steamen alako zehozer ikusi nebala, esango neke. Igual, kontsolatan gero, euskalo, ez dakiz zer esan. Baina, bueno, bentsete nahiko interesgarri ze, apurotu rundu eitzen dana, ez? Oiko airuko itxetatik, ere gauzatxuek probeta saiatute, orduen, bentsete probetakoa da eskertzeko modukoa bai.
Hori 50 eurotan, efectivamente, untzen abil ikusten estimen, da bentsen PC-erako, presiso horretara dekogu. Egun berien, iraian lauen, hau da, pasadan asteko ostegunien, ez da ostekabeka izango ez, baina seguruenik urteko bideojokurik desiratunetako edo handizenetakoa estrenezan, ze azkenik Hollow Knight Silksong, hau da, bigarren atala heldu da, PC-era da kontsola nagusi dan atala. Ize usteka bien, azken finien, espero gendun, ja urte bukaera aurretik estrenetie, Xboxek aipatzen eban, Tim Cherrik behapurbete argitzi oskun ja helduko zala, baina holan erdi usteka bien iragarri bien aurkezpen bat, oindala 3 astetxu, eta bertan, trailer barrize, eta argitalpen datie zehaztu biesan. Eta, bueno, ja topera gabiz, gero dugu tartetxu bet horri buruz apurberra gehiabitzeko. Baina, bueno, eurreko jokuen premisa berbera dekogu, Metroidvania bat, borrokatan oso ardazute dauna, plataformean baitze, historizo sakonagaz da berezizegaz, atal grafiko oso berezi bategaz bebai. Eta orduen, bueno, jente pillo harakarri da bena ja, estrenaldi zen saltoki digital danak apurtu bazen, Steam, Nintendo Nisopa, PlayStation Store, Xboxena, danak jeuzien ziren hartzaldeko lauretan estrenezanien. Steamek bai arazuak, Hori da, bai, Steamek bai. Gozken dute danak ibiziren hor sufritzen. Egize da, ez alagon aldiz aurretik erreserbetako aukerarik, ez dala pasetan joku asko gaz. Orduen, dana lotuteko zan, hype asko, ezin zen duen harina berosi, bueno, lauretan mundu guztize joan zan erosten, ze haue preciso murriztuen dator, 19,5 eurotan estrene da, oso preciso erakargarri zalako joku batentzat, eta orduen, milaka pertsona batzi lortu deu Silksongek, eta, bueno, momentuz, merezi da bela esan aldugu, ia joku ebukatu horretik zeiritzi deko honbe bai. Ibiliziala lander argi daukat, zenbat ibilizia, más o menos, zenbat ordu... Nahiko txu bilinaz. Ez que ni 6 ordu bilinaiz, eta... baita ere, aurreko Hollow Knighten ere pixati bilinitzen, eta ez nindun lortu hartzea. Eta me 6 ordu bilinaiz, eta bendik ez nahu lortzen. Eta kriston pena amatik, porque hain jolasona aldi da, eta ez engantzatzea. Bueno, azkenien, bakoitzak bere gauza dakoz, ez? Aurreratuta, sabiz, Lander, zure ustez, ibilizan orduekin? Zelan aurreratuta? Jokuan neiko aurrera soia? Zaten dut, euneko handi bate... Ondi asko falteate. Aha. Ikustu da, ez. Ez dakize puntu dara maitxuko azken finien, ez? Baina nik esango neke ondino azten baino nahuela, zentsu baten. Ados, bueno, badakigu aurrerago igual honi buruz hitz egingo dugula, orduan ez dakite orain jarretun honi buruz, edo... Ez, gero txurako dugu, badeko ondino guz asko. Egun berrien barriro iraiaren lauien ikusi gindun Indiana Jones and the Great Circleen espantzinoa, The Order of Giants. Espantzio independente bada beste historizo bat kontutan dauena joku barruen. Eta naiz eta, bueno, egon dire alako ez, espektatiba edo gogotxuek hau estrenetako, ze joku originalak oso harrera hona auki eban. Ez dut gauza larronak irakurri oneri buruz, baina, bueno, suposatzea azkenien Machine Gamesekoak, euren joku gustuko auki dabenak, gozatuko da bela, hori pentsena diot, espantzino honegaz. PC-erako, PlayStation 5-erako eta Xbox Series-etarako estrene da, naiz eta Xbox-eko esklusibo bat izan, zentsu baten, PlayStation-en kontsolan ikusi dugu. Orduen, joku originalak etxemana errepikatzen dugu, alako aksinozko eta izilgordekako immersive sim moduko bada, lehenengo pertsoni eta hirugarren pertsoni nazten da bezena, eta zelan ez, Indiana Jonesen unibertsoan girotute dau. Pena bat. Ez dute bestia jolastu, baina, bueno. Horia. Ikuna. Besterik gogoa, ekotzateze, ondino hor dau, pendiente, baina grafikoki ez, deko zen muga horrek edo baldintza horrek atzera botaten abe, momentuz. Zen horren agaiu normalak bastau mugitzen, Steam Deckak sufritzen mugitzen de, horretarako ez da jolastuko. Eta aina ray tracinga obligatua izan da. Hori da. Horri buruz egon, azken muga edo baldintza horrek, azken finien, niretzako ez dizinak aproposak egizizan, edo ez dizinak derrigorrezkoak, naiz eta geroz eta airuko etxeke izauten ikusko dugu zen. Bueno, etorkizun baten jolasteko hor pendiente, eta momentuz, itxerengo dugu berapenen bat edo jozten ez da. Kurioso da, eta protxatze ray tracingen atera da, adiz, Battlefield 6an kasuan esan dute ray tracinek ez diotela jarriko jolasari. Eta asko harratu nau, horrek. Ez dakit, buelta amaten nahi zaion eta jendea pixan askatu egin dan,
sobre todo jende askok ez daukalako ray tracinga ibiltzeko hardwarerik oraindik, ze hardwarea berritzea garestia dalako. Nire ustez hau egin zuten bezala derrigortzea gaizki irutzen zait. Oraindik zerbait aukerako izan behar da. Hori da, beti izan behar jende pila da kanpoan. Hori da. Bai, eta Battlefielden azkenean multijokalari bideratute zerbitzuerako joku dala esan leike, alik eta publiko baserik handizena biltzie. Bai, nik uste hori nahi dutela. Eta rendimendu aldetik aldik eta jende gehienari ondo jutea. Hori da, azkenean. Bai, beti mugatuko dutxu, adibidez Doomek, Doom barrez edo Dark Agesek lehenengo bakarrik estrenezan ray tracing aukeriegaz, da gero bai eguneraketa bategaz, path racing normalagaz, jokatzeko aukera hori eskaini dabe, osake jente gehiago gana eltsi lortu dabe zentzu horretan. Orduen, bai, ni suposatzen gauzela, infekzio puntu horretan, nun askok sartu gure dozkue bat, Nvidiak eta alakoak, ray tracinga, hardware barrez erosteko, baina askauz jauzi hori emoteko moduen, bat presio aldetik azken finean. Hori. Eurragoaz, pasan barikuen estrenesan Chronos The New Dawn detzen dan bideojokue, hau da Bluebird Team taldien, adibidez Silent Hill bin remake garatu binan beldurrezko joku barriza, egizan antzekotasun handizekaz, batez behar Resident Evil 4 edo Dead Space moduko beldurrezko da tiro jokuekaz. Nahiko iritsi hona deko sorokorrien, historizo aldetik oso interesgarri dela moten deu, alako etorkizuneko astronauta moduko baten bilakatuko gara, nun iraganera bidaiatzen deu baliabidien edo oroitzapenan bi, enaz gogoratzen noin zer zan zehazki. Antza denez historizoa edo bera mundue komiki batetik atarata dau. Eta bueno, batez be, amusturanko trebiliko gara hirugarren pertsonako ikuspegi batetik, oneri zue moten ibierko garela suposatzen da, gero ez berpisteko edo ez fusionatzeko, gero eta monstro handizauetan bilakatu lehikez ekorpuek batut eta fusioneta. Orduen horregaz antza denez, arazo nahiko potoloa da, dekoz jokuek, ze ibili bezaren pora guztizen zueitzeko baliabide horren bila. Nahiko ondoan geratzen dizela, antza denez, gorpuen ondoan, orduen gizau da aurre datzera ibiltzie zu horren bile besterik barik aldute. Orduen, zentzu horretan, bai irakurri dutaz iritsi negatibo batzuk, eskor batzuk, baina, bueno, orokorrien antza denez, Bluebird Team nahiko erritmo honien dabil beldurrezko jokukaz, eta hau be, hor atzin geratzen den, beste pendiente geratzen den beldurrezko jokutsu beti zengoa, segurunik. Chronos hau estrene da PC-erako, PlayStation 5-erako, Xbox Series-erako, eta, kasu honetan, Switch 2-erako bai, jaztute deko gule, baina martxan dago eta hirugarrenan joku gehiago lortzen. Jolaz, potente hauek Switch 2-an estrenetzen dianean ondo doaz? Ze hori izte dentzun? Ja, nahiko hirugarrenan enpresanan jokuek nahiko iritzitxarrak hartzen da momentuz, ez? Ezagunena Elden Ring da batez be. Horre, Gamescoman probetako aukeri egon zala, tantzadan ez nahiko eskaz doa. Baina, bueno, ez dakitzen Nintendo erruetan, garapen kitek ez da bezala banatzen edo ze pastetan da nor, baina bai, zo zerbait pastetan da. Vale. Erailaren 12-en, saga mitiko baten laugarren atala jasoko dugu, Borderlands 4 estreneko da PC-erako, PlayStation 5-erako eta Xbox Series-etarako. Eta, bueno, ez dau kontetako askorik egiz izan, ezagutzen dozu neok badakizu zertaztoan Borderlands, lehen pertsonako tiro joku kooperatiboa da, launaka ibiltzikoa gehizen bat, lauko taldietan, arma soropilo bategaz, bakotxa bere ezaugarrezekaz, baliabidikaz, aldatzen doazen ez, asko ezaugarrezetek izan arma nahiko eroak. Eta, bueno, kasu honetan, lau protagonista berri topeko dugu, bakotxa bere abilezizekaz, bere ezaugarri berezizekaz, eta balako mundu erdi ireki baten, misioa gainditzen, eta tiroka ibiltzi da helburu ez, umore kutsu nahiko nabarmenagaz. Gearboxek esan dabena gaitzik, hirugarren ataleko porrot hori, ez hobetzeko asmoagaz datoz, osake ia lortzen daben, ze Borderlands. Nahiko saga potentien bilakatu zen batez be bigarren jokuaz. Bai, penat izan zen, hirugarren jokoan izan zuten buzkada hori, baino haber lortzen duten konpontzea ze gogoratzen ez bila esan dezun bezala bastante fama hartuzun, komunitate handia zaukan, eta jairuakin gesten juntzan, eta ez dakit orain komunitate hartatik ze puntutaraino geratzen den fidelak bianak, hortaz. Nik ustez laugarrenak ezki ateratzen bada, pues ja igual planteatu behar dutela, igual saga
amaitzen jutea. Ez dakit, Bai. Gearboxeri Eta ze puntutaraino timing pixkat raro bat, ez? Timing pixkat raroa, pelikula betara dabe 3 eta 4 artean, eta ez da dukia rekartza asko, eta ez dakit. Ja, bai, eureke saltzen dabe, bari kriston sale pillokko biesa moduen, baina ez dakit ze puntutaraino helduko da. Niri bentzit hori, bigarrenean ordu bastante sartu negazan, baina txeguntu ez tasmorik, barriro frankizire bueltetako bentzit. Beldurrezko joku aurrera goaz, ze Dying Lighten atal barriz estreneko da, kasu duten spin-off bat, The Beast izenekoa. Irailaren 19 helduko da PC-era, PlayStation 5-era eta Xbox Seriesetara. Kasu honetan be, eureko jokuek Dying Light Big, nahiko salmenta askasa, nahiko iritsi eskasak batu bazen, orduen apurbet hori aldatzeko asmoagaz datoz teklandekoak. Espadozu ezagutzen da lehen pertsonako beldurrezko joku baina batez be, akzioara bideratute, plataformiara bideratute. Ze parkurrin ibilko gara, gora eta bera saltoka, ibilgailuek gidatzeko aukeri edekogu bai oengoan. Eta ganera, berritzasune joku honena, debiztena izango da, gure protagonisti olako zombi boteriek azibilko dela, ez? Alako pizti baten bilakatzeko aukeri eduko deu, eta arazo berez ekeitzeko atalako gauzak. Orduen, grafikoki egiz izan, bigarren nahiko potente izan, eta hauze, horretan oinarritzen da, bera oinarri ze hona zan, osak egia lortu da beste maila batera eruti eta pentset saliek posik iztia, ze lehengo Dying Light oso arrakastatuz izan, jende pila batu eban, eta hortik betiretzeko aukiri badekie. Dying Light, eske ikusten nahi izan trailerak da, zan parkurra zaukan... Bai. Eta normalean egunez ikuste zan, ez? Hori, eta pixa bastante aldatu da, ez? Hori boterin kontu gaz eta hori dena, suposatxe bai. Nahiko izan da, beti izan da fantasma datxuet, ez da, eta hube alakoa da, igual beste maila batera erunde, baina, nik izango neke ez bide logikoa, baina ez duztela harritzen dago ikusti egiz izan. Beldurrezko joku aurrera, hau bai, honetarako gogoak ekotez bentzat, ez dakideko guz, juna zaten, baina... Bai. Ze irailaren 25... Trailerretik hype askorekin, ikusiko dugu abez... A ber, irailaren 25-en Silent Hillen atal barreze F estreneko da, Silent Hill F. Aldaketan dizekaz, ez? Jakingo duzuen moduen, 70ko hamarkadako Japonian girotzen da oingo honetan, estatu batutatik kanporagoa, Silent Hill atxin izten dugu. Baina, bentset, premisa orokorra hor mantentzen da, gai bardinek berberak jorratute, eta orokorrien Neo Bars Entertainment Studios eta Wanderrekoak nahiko bilbide hona aukin dabe, oinartien, horre gidoilari hona dekie Japoniarra bai, izen nahi astute dekot, baina orokorrien itxura oso hona deko, eta Konamik nahiko bota dugu aurrerantza bota dugu ezera, ez da, marketing kontu arloa, eta fede hori badekila ikusileik, osak, espero dugu, gauza hona urtetia, Metal Gear egaz behantzera jokatu dabe, Metal Gear 3 remake egaz, eta oso emaitza honak lortu dabe, zeurekoan esan bien milioi salmentak ja gainditu dabezela, osak, espero dugu, Silent Hill honegaz antzekoa lortzia. Bai, a ber, Silent Hill bat izan nuna ez, Silent Hill zalean ez, pero Japoniako ambientazionena ez, hortaz. Lehenagotik pendienteo dauka Silent Hill 2 remakea ibiltzea. Ura bakite oso hona aterazala eta. Justuela gaineleno aipatu den Kronos jolasaren garatzaileena, Bluebird timek egintzun zea. Da, ikusikoet, hona ateratzen da, igual jolastu beharko da, baina ez dakit, ambientazioa asko ez tiratzen. Nik justo harit, esan genuke, justo kontrako. Baina, tiratzen da ez da bat, ez da ambientazioak, Aia Mahiro manga irakurri baldin badozu, ez dakit, zerbait, gogorarazten dozt, eta ez dakit, erakarriten hau, egisa da hori, Silent Hill originalian be, ez nabala jolaste, ikusi nabala jolasten pixkat, eta bueno, rekordo daukat, baina, ostra, niri ambientazio honek jokan gehiago erakartzen dago. Aldatik ulertzeko da, ez? Salientzat mingarrez izeti, ez? Aldaketa hondia, igual. Azkenik, ez? Saga hori berpiztu da, eta olako aldaketan dizegaz ator. Baina, bintzete moten dugu... A ber, mingarri ez zait irutzen, Osa, Silent Hillek gauza rarok euki izan ditu eta bere zantzea. Osa, derrun bat nahiko dizberdin gazan beste guztiengatik hortaz. Ez zaitik eizkirutzen saiakera itea bagarrik, a priori niretzat ez dela. Baina horrek ez duzan nahi joko txarra izan behar dunik ez da inola zer. Leheno, adide garbina, leheno zandetena Silson edo Hollow Knightena. Ez zaizki ez da lortzen konektatzea jolas horrekin,
Baina, joder, ezin dut esan jolas txarra danik. Bai, guztiz adoz, ja ikusko dugu zelan datorren, momentuz aurrerapenak nahiko baikorra dire, baina ia zelen esterentan dan, segana Konami da Konamiri bueno, apur bete arranketik falteiako, ez? Nizena gauzak ondo dako zen, guztiz arranketik falteiako ondino. Urrengo joku ez Segana da, Sonic timina zehazki, Sonic Racing Cross Worlds iraiaren 25 helduko dabe bai, PC-erako zein kontsolatarako. Da lasterketa joku ez Mario Kart estilokoa, orduen, seguru nau jente pilo erakarriko dabela, 24 zirkuitu, 23 gidari proposatzen dabez, ez bakarrik Sonicen mundukoak, gero Yakuza, Persona, eta bueno, Segan beste hainbat sagatako pertsonaize dekoguz, Minecraftekoak, Bob Belaki, Bob Esponja hor dau, orduen, proposatzen dut, batez be aurren bile doazela hor, eta lortuko dabela erakartzie, baina gizea lehenengo iritsizek, batez be beta inguruen nahiko eskorrak izan ditzela, aipatzen da berak idatzi oso flojoa dela, ez tekola mamirik, geldoa, eta orduen asko galdua bezala batez be eurreko Sonicen lasterketa jokuekaz alderatute. Baina, barriro, itxaronen berko da, estrena hartien, zirkuituen anistasun horrek horregaz jokatzen du. Lasterketa lehenengo doanak bira bat ganditzerakoan urrengo zirkuitu aukeratzen du, hori da beharritxasun nagusi izango zana, osake, ia zelan fotxetan daben. Arzai izango da Sonic All-Star Racingen zea lortzea, exitua lortzea. Baina, Bai. Kurioso, zea hori ez? Lasterketera aztean urrengo mapa aukeratzen dezula, jarraitasun hori matea, justu Mariok ez da berdina, baina Mario Kart horrek egin duenean, baitare karrera maitzen dezunean, urrengo karrera arte gidatzen jarraitzen dezula, olako zerbait. Osea, ematen du berrikuntza gai diala sartzen aspektu hortan. Ba, ez da igualen muga teknikoak zirenak edo, horrela tiretzen da biz, zentsu horretan. Eta, hile bukatzeko, urteroko joku bet dugu, ez? Beti errepikatzen dara, EA Sports FC 26, FIFA izango zana, ez? FIFA sagien izen barrize. Helduko jaku iraiaren 26 zen, zelan ez, PC-erako eta kontsola danatarako. Ez dut ikusiolan beharritxasun oso nabarmeni dekonik, kendute apur bete jokarretezun aski haue edo goza batxoko betu da bezala kendute. Ez dago moten jauzi handirik egongo danik, urtengo berzino honetan. Baina betiko lez, jentitzako oso garrantzitsu da, erosle pila deko, zozake, suposatzen dut, bai, aipatu bezala. Komentatzen dute trailerean da hori, jendearen iritziei eta iruzkinei entzun dietela, ez dakit, nik FIFA aurrekoan hogeita bosta, hogeita sei da. Hogeita bostean ibili nintzen, ez dakit, ordenai horako uste jarri zutela Game Passetik eta PlayStation bosterako, ez dakit biletatik nontzan, baina ibili nintzen, hogeita lauen berdin-ez. Ja, bai, ez da irein beste ere nun renovatu zaketen, así que... Dute ez, jokalarizek eta klubek eta gaurkotxi ez errenda hori dena, gero tontakeri pare bat hobetu txukundu eta horrela batzutan eskastu bai, suposatzot. Eta, bai bukatzeko, iraiaren 30-en azkenengo jokuegaz gatoz, Final Fantasy Tacticsen berregiti edo birmasterizazio ikusko dugu, The Ivalice Chronicles izenpien. Eta, tal grafikoa txukundu dabe, bikoizketa barrize, interfazi eguneratu, eta, gero, bizitza kalitateko hobekuntza piloa. Oso joku maitatu da Final Fantasy barruen, naiz eta saga nagusitzik edo joku nagusitatik asko urruntzen dan, kasu honetan TRPG bada, RPG taktiko bat, nun txandakako borrokak ikusko dugu, laukizariekaz, eta, purbet, Fire Emblem edo alako jokuekaz antzekotasun handiz edekoz, Tactics Ogre da bestelakoak. Eta, oso joku maitatu da, egize da berrikuntza grafikoak askontzat igual ez dizela horren erakargarrezek, baina peintzet itxura originalagaz jokatzeko aukeri eskainiko dozkue, osake, alako joku mitiko bat eukitzie gaurrengo plataformatan, beti eskartzen da zer da, eta eskuerek aspalditzik, karri birban, alako joku mitiko bat, orduan, posteko baintzet. Baina, iraia kargatuta dator jolaz ez, Bai. Beti nahiko hilabete potentie, eta aurri zebe bai, baina urtengo iraie toperatorri da izeize gure barik. Ondo, aldatzen dugu jolas berri batera, zer orain dela aurreko astean ez bana geizki, James Bonden itzulera
jolasa ikusi genuen. IO Interactive eta PlayStationek beraien State of Playen aurkeztu zuten 007 First Light jolasa. 2006ko martxoako eta 7an estrenatuko dana. Eta bueno, aprobetxatu zuten bat ze trailerren bat uste da atera eta zagola eta oraingoan erakusteko bat jokagarritasuna nola izango zen, ez? Halako lehenengo misioan oinarritzen den bideo edo gameplay pixat erakutsi ziguten. Azken finean asko gogoratzen digu Hitman azkenengo jolasan mekanikak, azken finean IO Interactive Hitman azkenengo edizioen garatzailea baitira, beraz normala da antzekotasun puntu hori izatea. Eta gero, hori, James Bonden, naiz eta bere garaiko James Bonden jolasa Nintendo 64koa lehenengo pertsonakoa eta tipikoa esanez, orain 3. pertsonako ikuspegiakin da. Eta, betiko puntu hori dauka 007 agenteak dauzkan gadget eta tramankulu berezi horiek dauzkala tartean. Lander galdetu harra daukat, ze trailera ikusi nuenean pentsatu nun, Lander fijo dakila. Protagonista Bond bera zea da? Erdiaroko jolasa honola da. Kingdom Come Deliverance-ko tipoa da? Ez, aktore bada berez, gero aurkezpenin amaierana egutsi bien bera tipoa. Patrick Gibson ez dala. Bai, nik enan ezagutzen, baina antzadan ez bai. Bale, ez que pentsatu pixatan zazertan da. Zala Spidermanekoa, hasi eran. Bai, beste bada. Bale. Bai, hori, bertan aurkezpenin irakusten bien, da berak bera apurro daitxe man, ez da azken pinen. Bai, ez bon Gaztia hartu muritzen da bez, bere astapenak agartzen dira, bere lehenko misioak, orduen origenez moduko bada, esango dugu joku hau. Eta orduen ikusko dugu, oitzute gauzena, baina nahiko Bond Gaztia hau ikustera. Ja, hori egia da. Bueno, jode, hori da, egon ginen aurrekoan komentatzen, hori da Dexterren berri zein da ben tipua. Bai. Bale. Bueno, tiroketen aldetik eta nahiko spektakularra ikusia, ze pixatera guzten zuten hor momentu baten ikusten mazute trailerra o gameplayan nola zeiten dan. Aurrera egiten du misioan eta tokiaten disparo asko hau da, eta nahiko ikusgarria eta nahiko, pelikuleroa da, noski, 007 agentea da eta. Eta ero, kurioso izan da, tiroketetetan, barrera atzean eskutatzeko eta aukera dagoela, ez dena normala... egunero, jolos gehiagotan dago mekanika da, seguramente bere garaian Gears of Warrek ikarri zuna, ez da lehenengoa izan zen, pero famatu bentzaten zuna. Eta ero baita ere, pixetarri garra izan da, gorputzeko borrokaldiak, ez? Nahiko espektakularra dira, bastante aukerakin, eta hori nahiko kurioso eta ematen du ondo daola. Normalan Hitmanen ezagun nuket zalan beste aukera hoten gorputzeko borroketan. Ez, normalen beti galtzikoak eruten zen duzen, hemen, beste kutsu bat emon dutzi, ez? Baina, bere zalaparta puntu bat ere piztu du jolasar, gameplay irakusketa honek, ze izan nire jolasaren puntu batzuetan errendibendua pixkat edo puxkat okerra ikusten da. Baina, azken finean pentsatu behar dugu hau, naiz eta ekipo bai hori da, martxo arte badaola denbora, sinistu nahi dugu gauza horiek pulitzen jungo direla. Eta naiz eta oso ondo ikusten den grafikoki portentua da, bat detaile maila izugarria dauka, jolasak egia esan, mejoratuko dula hori. Aipatzeko, jolasaterakoa PC, PlayStation 5, Xbox Seriesetan, logikoa dan bezala berritan, baina baitare Nintendo Switch P-an, eta Lander, haure Elden Ring bezala Switch P-an, ikusitzen zelan doa testitan, ze hau ornagailu potente bat izango zela pentsena diot, ez to pentsa gure zelan ebilkoan Switch izen. Igual de gialako Cloud Edition bat, odeitzik, streaming bidez jokatzeko, ez dela. Ez que ez tonai gaiztu desatia, baina Switch P-a gutxo gora setorren justo kontrako egitera, ez? Artzera Switch, baina gainera potentziakin, eta momentu ez dakit. Bai, sobretodo nik uste jolas, hardware hobeagoa badauka, baina asko pentsatuko zutela zeitea, DLSS eta teknika hauen bitarte zobetzea. Baina, DLSS-ak mejoratzen dizu, pero milagrok ez dizkitzu egiten. Hortaz,
Bai, eta ber, nik... Switch Business pentsa inoz gaur egungo joku barrezenetara airuko txitara jokatzeko kontsola moduen, ez? Orduan, bueno, helduko dire, ez? Switchak eukia zen moduen The Witcher 3, eukia moduen Hogwarts Legacy talakoak. Baina, bueno, segurunik ez da izango lekurik aproposena olako joku barrizetara jokatzeko. Bai, ados. Bueno, jolasaneko espektakularra, tiroteoak eta bestean beste. Esan dugun bezala, James Bonden astapenak, grafikak ireportentua eta bueno, betiko oso pelikulero jolasa eta ondo ateratzen da. Demora bastante zan, ez? James Bonden jolas bat gabe? Urte pila. Ez dakit azken azlan ditxe zan, danik ere jena, baina oin 10 bat urte edo gehiago estren zan. Eta gainera niko freskua da, ez? Nire ustez eskaintzen da gena, ez da, hori daukazu Hitmanen kutsu bat, baina gero daukazu tiroteo pilo bat, ez dakit akzio bat, eta seguramente gidoi bat be nahiko landua. Nahiko brobia izan. Oso palometeroa. Baina, bueno, azken finean pelikula, seri saga honetatik hoxe bilatzen dezu. Oso akzioa eta pelikula. Inako egun. Bueno, eta lehen, komentatu dugu, ezta, balatro euskera saber zeuan mugiko gerako galdetu da baritze, antes izanota itxon puskat, eta bai, oporraldi luze bat eduki dugu, eta euskeraz joka leizken beste bideojoko batzuk errepasatzeko garaia iritsi jako, azkenian ustaian eta bustuan, ekarpen batzuk egon die, eta alde batetik daukagu balatro, jolasteko aukera, hasiera arantzazti saleak itzulitako PC-ko bertsioan, orduan, kasu honetan PC-erako bakarrik erabilileik hasierren bertsio hau. Baina, bueno, komentatu den bezala, pokerra eta roguelike ezaugarriak oso engantzantia, kartak denbora guztian evoluzionatzen dituen sistema bat, nik ikusi bakarrik egin dute, baina egia da, beldurra eta dana moten doztela. Local Chunkek egindako proposamen hau. Eta egia da, iazko jokorik arrakastatxuenetakoa izan zala, mugiko gerako badago, uste eta 10 bat eurotan, eta azkenean oso erosua izango da, aurreratatzera ebiltzeko, partida isolatua botatzeko eta kasualak. Bai, eta ganera dozen momentuten, ez, gordetako aukeri motu dutxu, orduan, 5 minutxoko partida da, pipa bota, da joku albogaratzeko aukera hori dukozu. Kontsolatan da horren agailuen, kriston joku da, baina mugikorretan beste kutsua da, beste maila batera eruten dabela esan behar da, da udan ordutxu nahiko txu sartu gutzatez, batez bidea etxerakoan, egazkinen, garraioan, data bar, eta pia eskertu dut, orduek sartun, euskerazko bertxina PC-an erabilot eta oso ondo dago izan, hasierrek eupilako lan hain duzen horretan, deskeroa pila dauz, ikusuz poker karta normalak izango zirenak, baina gero Joker edo karta berezi eraldatzaile pila eta horren deskribapenak itzultzeko eta lan politxe egon da atzien. Eta oso ondo geratu da, izan. Orduen, azkeneko baitxakiz ez, bierzana palatron sartzeko, joku bera arrisku beda, baina euskera segonda, ordeko zu txak hartun eta jokatuko duzu da segurenik harrapengo zaitzu. Hori da. Eta, beste proposamen eder bat, Silent Hill B originala, gure Zital bermiotarrak itzuli da bena, PC-erako baita, eta, 2001eko titulu bat da, berez, jatorrizkoa da berez, ez? Da Silent Hill B irten zana originala, ez? Hori da, remake oingitzi jaso gendun, kasu honetan Zitalek originala itzuli dugu, ezta? Eta, horre egon die, ez? Bota die, azkenean adibidez izuak estazioak egin dago olako zuzeneko batzuk egin ditu, Jagobaren abenturekin. Izan be, olako gauza polemiko bat egin dago Zitalek, izenak itzuli egin ditu. Eta orduan, jolastu beharrigan James, Mary, Eddie ero Walterrekin, Jagoba Miren edorta edo Galderrekin, ez? Jolasteko ginuke, daukala antzekotasun txiki bat, baina, azkenean Zital be hortan trebia da, eta nik uste dut, keinu polizua dala. Azkenean, hasieran erraru engo jaku, baina gero nik uste dut barre batzuk egin, eta igual incluso, ez? Ondo, azkenean erabaki bada. Gogoan garrizago da, nik uste dut, ez da? Bentsetez beste... Broma hori, azkenean horrekin gogoratuko, urte batzu barru. Eta bai, nire ustez erabaki bada, berak egin dago, eta listo, perfecto.
Eta, bueno, kontua badagola beste sale batzuk abiatutako Enhanced Edition proiektu bat, eta hortan oinarritu da, ez? Itzulpena bideratzerakoan, eta berritasunen artean kalitatea igotzen dotzan grafikoa dauzka, 60 FPS-etan jolastu leike, eta gero bai agintiakin edo teklatuakin jolasteko eguneraketutako euskarri bat dauka. Azkenean PC-ko bertsioa bestela oso traketx somatzen omen zan, eta hori hobetzen dau. Hori da, bai. Hortaz, Enhanced Editionean ibili zaitezke itzulpenakin, ez? Hori da, bai, horretarako da bakarrik. Hori erabili dau, berez? Hori itzuli dau, ez? Vale, eta bueno, azkenengo euskeratutako jokoa, ondo ezagutzen dugun Josu Igoan itzulpena izan da. Josu Igoak asko itzuli dago, eta, bueno, daukogu bere zerrendatxua. PC-erako da baita, eta duke izena Lost in Play. Lost in Play da point and click estiloko puzzletxo batzuk, eta etxeko txikienei zuzendutako joko bat da, oso politxa estetikoki. Animaziozko telesaien pareko atal grafiko oso politxo bat dauka, ez? Oso visualki oso erakargarria. Nik nola ezagutzen da, Josuk behantza denez hori kasualidez ezagutu eta begizetatik sartu jakola komentu dezkun, eta egiz da, grafiko aldetik superpolitzea egiz esan. Bueno, eta no eski, betiko bezala, interesa baldin baduko joku hauetan, daukaz aukera gamerontxa.eusen sartu, euskeratutako jokuen zerrenda bilatu, eta baita daukazue, landerrekoni koitzari buruzko egindako kronikatxo bat, edo asalpenen bat, hor begiratzeko aukera, beti emango dutzu pista batzuk, hauetako edo zertara jolastian nahi baldin baduzue. Así que animatu. Hori da. Eta, bueno, gero hor beste albiste batzuk egin kanpo nentziko duguz, baina oso interesgarria izenak ez, adibidez, Euskal Mitologian girtutako Guillotinek, bai aizpurua Metroidvania Aventuriek demo barriz estrene da bela, orduen itch.io webgunien deko zue jokatzeko, eta, bueno, beste hainbat geuzagon dire horrez, Kirby Air Ridersen direkta agonda, orkespena agonda, eta zaroren 20 estreneko dala aipatu dabe, Switch birako, The Rock Prince of Persiak 1.0 bertxinio argitaratu dugu azkenik, aurreti asko sarbideen egonostie, PlayStationera eta Xboxera beldu da, nahiko irtsi honak batute. Gero zurrumurutxu batzu bedeko guz, adibidez aztion Nintendo Directa ikusko dugule, edo igual datorren aztien, urte bukaerako azkenengo jokuek labur bilduz, batezue Metroid Prime laueri begire gabiz, ez da, horren zain gabiz. Eta bestaldetik, Valven aldetik entzun duguz pare bat kontu, adibidez, Steam Frame VR kaskoa markie erregistrera da bela, osak, segurenik laster ezagutuko dugu ofizialki, gero zerauki dabe bai, euren maigaineko pezi esango zen Steam Machine barri zen, zehaztapen batzuk urten dire hortik, ez dakigu prototipoa izango dan, edo benetako gailu izango dan, horretarako behitxaron enbirko dugu. Osa interesgarri asko egon dire, eta igual beste saioren baten edo hasiko gara hori da. Seguro joango dile irtetzen. Eta Guillotinena eman aukeratxo bat, probatu. Bai. Aspaldi ikusi gendun... Bestia komentatuko ditugu. Hori da. Ez hori, Guillotinena aspaldi ikusi gendun demoan eguneratutoko bertzino dala, esan behar da. Eta, bueno, hainbat geusatxu barri dekoz, nahiko interesgarrizek, osake, merezio probetiek, tita baten pasatako demoa da, ordu erretizen bugatute dau. Ez da deskarge biharrez ez nabigatzetik jokatzen da, osake, eko txukunen. Analizia paso maten diogu? Bale, Eta... Analizia! Gaur aukeratutako bideojokoaren tartea. Bueno, suposatuko duzu zeri buruz enbierdagun berba, baina 2009ko etxairen 14 iragarri eban Team Cherry taldiek Hollow Knight maizulanan jarraipena, ize 7 urte biherrizen deuz azkenik kaleratzeko, ize usteka bien esan dugu moduen, bihazteko tarti baino ez tozku emon estrenaldirako prestatzeko, eta badagoeneko milaka jokalari barrenatu dire Hornet protagonistigaz batera, Farloom deitzen da lurralde misteriotxu honetan. Oinoko bukatu barik, asteburuen ordu nahiko txuz jokatzeko aukeri ukidot, lehen ezagot ez dakitela zazki zenbat, baina ez dakit 15 orduek paseta, lehen pausoak eta sentipenak partekatzeko gogori dikot, ez da analizi bat behin betikoa, definitiboa, inundik nora bez, baina, nahiko txu barrendatu naz Silsongen mundu ederronetan, ez? Barri horrepikatzen dabe premisi zen dugun moduen, Metroidvania bat da, eurreko jokuen oinarri berberak mantetzen dira, eure da atxera bilko gara mapa handi batetik zier, galdute, objektu beharrezi topetan, abilezi beharrezi topetan, esain nagusien kontra hitzen,
azkenien gure helburue betetako asmoagaz. Kasu honetan, jorren eta lako espetxe baten edo gurdi baten hasten da espetxeratute. Eta bueno, hortik ISH lortu hostien, segaitxik arrape daben edo segaitxik espetxeratu daben topetako bidien bilaziko da erresuma barri baten. Hornet berez jolunatu originalin agartzen zen, bere kontraitzen gendun, nekondo ezagutzen gendun, orduen pertsonaia honek errepikatu ditzen dugu, baina gizizan plazer utze da bera kontroletie eta beragaz batera galtzie. Azken finien, jokuen nahiko linealki hasten da, eurreko joku bolan zen, lehenengo abilezizek eskuratzen hasterakoan mapia nabarmen zabaltzen hasten da, bide desberdinek proposatuz, baina zikera baten bagaizen bat, bide linealak, plataformea apurbet, borroka batzuk, biziko duguz. Hori ze, gero, gauza lortute, toki berera iristeko aukera mordoa, bide mordoa gongo dire, hori dela metroebane baten eskartzen dana. Eta hortaz, galtzie, aurre atatzera ibiltzie, hori da ohikoena, metroebane baten, baina, bueno, esplorazioa saritzen da, eta gune eta bide barrezik aurkitzeko, mapara ibiltzie derrigorrezkoa izango da, lortu dugu zen mugimendu barri horrekaz, bidiek zabaltzeko, gauza marketako, eta hori aurre atatzera ibiltzi hori, benetan derrigorrezkoa izeteko. Barretxasunek handizen da justament norbaitek aipatzen dugu txatien, zelan pogo mugimendu edo beranzko jotzeko mugimendu hori aldatu indabela nahiko erabaki hona dala dino. Eta bai, barretxasunek handizen da protagonistien beran datza, Horneten. Ze lehenengo jokuko saldunegaz antzekotasun handizedeko sorokorrien, baina segituan nabaritzen dire desberdintasunek. Kolpe motxagoa deko sorokorrien, mugikortasun eta bizkortasun handiz hauek, beste mota batekoa dela nabaritzen da, eta aldaketarek handizen da hori beranzko eraso hori da, ze ikesti edo ondera biltzen ikesti eskatzen dugu, eta abenturan aurrera ainala gauza asko horregaz konpikengo dire, eta bueno, horreri buelta atemon birko dutzagu, ez? Ez zatezu landar diagonalekoa, ez? Hori da. Joku originalien besteri barik espatak bat emoteman berantza, eta horregaz, igual, etxazen ganien errebotatzeko aukeri ukitzen duen, edo estenan ganien, aurrera etxeko, azkenien beste mugimendu bat zen, plataformi horako. Eta bengoan etxen da bena da, olako zizta diagonal bat, nahiko motza, ez? Ez teko ibibide handirik, eta orduen, gauzak nahiko aldatzen dira horregaz, eta eskertzen da, beste kutsu bat emoteko joku hori, eta desberdin Nik uste dut espero zala, bai, ez? Azkenean Silsonen danos ekigun Hornet izango zala protagonistia, eta zehose desberdina exigitzen zeba, no? Bai, azkenean karisma puntoa zeukan pertsonai bazan, eta ezin izan berdina eskin desberdinakin, nire ustez. Hori da, bai. Eta justo hau, eraso diagonal hau, zalengo jokuen einetxeman Hornetek, ez da gauza barri betez ez ebez, orduen, ez da harritzeko. Ja. Esatotena hori, bere pertsonalidadia eukida zebala. Bai. Hori adibidez beste aldaketako bat, lehenengo jokuko protagonistie motu esan, eta adibidez pertsonaizekaz berbaitzerakoan, ezkendun berbaitzen, entzunitzen gendun, esateko ukitzen biena. Hornetek bai itzen dugu berba, bere izketaldizek entzuten duguz, bere nortasunez agutzen dugu, orduen hori aldaketa txikitzu baina eskartzeko da, bai. Azken finien, Silson aipatu bier da, berez jaizo zala joku originalan DLC moduen, joku originalak Kickstarter arrakastatxu baten hostien, hainbat DLC iragarri bazen, eta gehienak betein ziren, baina Silson horren beste azten joan zen, horren beste evoluzionatu eban, aparteko joku moduen kaleratzeko bideoria zibila, ez? Ikusten duzu 2019ko lehen bidizio hori, eta konturatzen zara jokuen, ez da galagon horren besteko aldaketan dirik, goza baitxuk onduko biesan, grafikoki apuru eto betuko zen, baina gune piloa, batez zikerakoak, etxaizek mugimenduek eta bardin ikusten dire, ez? Orduen, horre, pentsena diot, joku oso luz izango da, liko ez da maitxu, 15 bat horretu mondo txatez, baina pentsena diot, nahiko luzetuko dela eta sekretu pila uko duzela. Zentsu horretan, etxaizen eta arrerizoan kontra etxerakoan, aniztasun piloa dau, kopuru ikaragarreze dau, 200 bat etxai arrundeko guz, eta 40 etxai nagusi hori aipatzen dabe bentsete egileek, bakoitza bere animazioakaz, bere diseinuakaz, bere erasoakaz, bere berezitasunekaz, eta orduen, joku originalien horrek pilo harritzen eban, pasada batzan, jarraitzi da, gune desberdinek topeti, eta etxai eta buruzagi desberdinek, eta esatzen, hau nosa maitxiko da, ez da bukatzen. Eta bigarnien antzeko bidiegaz jarraitzu da bela moten du, orduan, hori oso garrantzitsu,
Baina puntu honetan, egunetan dabilen polemikie, aipatu biharra dago, ezta? Egunetan sarien pilpilen egondan gaize da zailtasune. Ze borroka asko, oso zailak izan aldira. Etxaizek, kolpe asko jasaten da bez, nahiko borroka luzi direrokorrien. Eta ganera, igual dala polemikoena, askok bi bihotz edo bi toke kenduko dozku eraso bakotxagaz. Orduen, kontuten eukin aventuriaseko dugule 5 maskara edo bihotzegaz, 5 tokegaz. Karo, borrokak titaten aldira maitxuz pagara oso trebiek, 3 kolpegaz ja bukatu dire, gero egitze da, bizitziarrak bereskuratzeko mugimendu bedeko gule, hori berabiltzen jakin behar da. Eta orduen, zailtasun maila handize dago. Ganera, ingurunitako estenak, trampak edo estopoak askotan bi bihotz kentzen dozku ez. Ez da joku horreza, inondik nira bez. Joku originala bezan, baina Silksong, beste puntu batera eruten dugu zailtasune. Eta irakurtzen gabiz, jente asko sufritzen da biela. Eta, bueno, egize dabe bai, asko seguruenik, hasiko zirela jaipe gaitxik Silksongen segiduen jolasten, lehenengo ora jokatu barik eta sagutu barik, zer motatako joku edan. Eta Silkson amari da, dala jarraipen bat. DLC bat izango zana, zailtasun aldetik urrengo pausu izango zana dala nabari da, eta orduen asko sufritzen dabiz, asko kejetan dabiz. Beste gozatako bat irakurri dutena da, zelan derrigortzen zaitzuen buruzagizen kontra galdu hostien partida gorteko dugu, zelako banku batzuetan eseritze ez. Eta askotan urrun geratzen dizela, eta buruzagizetarako bidie astune, luzie, errepikakorra haitzen dela. Ni horrega zen hau adoz egiz izan, kendute justu untzen hauen momentuen historia izan nahiko garrantzitsua da, eta ulertzen duzu zebain daben hori. Bestela zutekin araz hori esanen, orokorrien nahiko bide motxak iruditzu batez, etxaidanak saizteko aukeri ekozu orokorrien nahiko errez, eta astot hori sufri du. Bai badakize, joten bazaitzuen edo bihotzen bat galtzen badozun, gerozteko zule horrek bereskuratzeko modurik ezpadan txarrari eraso hitzen eta euren zeta hori edo ari hori lortzen ez badozu. Karo, horren askotan zepazetan da, guzule heldu buruzagi zeine bizi guztizegaz, eta denpori galdu behar duzule bizi hori bereskuratzen. Ondo gongo zan, eta Hollow Knight original, nustut bai etzen bila, noiz epeinen, ez igual beti, baina askotan bai, magia edo zeta hori bereskuratzeko lekuek egotie, eta hortik bizitze bereskuratzea, justo, buruzagizen kontra sartu aurretik. Zentzu honetan, polemikatxun nahiko eragitzen dabil, egize da, kesatzen dizenak normalien, ez gehizen, oiasun handizen dekela, ikusko dugu ia eurrera hain ezkero, eta jokue, apatxuk itxi, bestatxuk jarraitzu, ze iritsi edo ze balorazio orokor dekon zailtasun aldetik. Danok espera genduen, Hollow Knight esan bezerreza originala, naiz eta bigarren mailako misin asko eukin eta oso komplikauek joku normala esan bezerreza, orduen, hau esperoteko esan, jolastu gendunen aldetik, orduen, ni bintzat ez dut inungo ez usteko horiek eroen. Ni xeordu ibili naiz, eta ez naiz aditua Hollow Knighten, baina ez zait iruditu izugarri zaila danik, Eta erosaten dezuna, hau da, bizitza galdu ezakezu bosera iristen, baina kolpeekin berreskuratzen duzu zeta hori betetzen jutentzia eta sendatu zaitezke hortaz. Nik ez dut, aditua izan gabe, hain kritikoa ikusten. Bueno, egia da, inbiozula, inbiazian box ran bat, joatia zuzenean korrika bosera, maxeatzen geratzea eta igual pixkataztu. Bueno, landarrak esan duna, arerio pila normala digana, pila bat eskibatu indelaizketzu, da? Osea, ez da inzaia... Ez dutena da hori, zuk eskibatzen pasatu, baina, karo, ez da iristen guztiak intopera, ez? Hori da kontua. Ja, bai, a ber, oso barriro, joku esaia da, punto, igual, akatzik handi izena edo, esango dugu, kontrara etorriakina da, joku kaleratu da bela, aldezaurretik prentsari ezer bota barik, ez dagoen analizili jokuena, hori, karo, jaipila egon da, askok erosi dabe, gane joku emerki izen da, €19 balizo deuz, askok salto egin dabe, jakin barik zemototako jokuedan, oi hartzun pila auki dabelako, eta karo, entope idea hemen, nahiko Metroidvania komplikatu egaz, eta esan dago, ostras, hau eta guzta. Hori dala pentsena diot, Gero igual ni behametik ordu batzetara kejetan abil, da dinot, pasen dire, ez dakit. Momentuz goguakin, jokuak engantxat guin zaituzu. Igual aritzez, originala bez, baina... Hori da. Bai. Ni pila, a ber, azkenien
Barretxasun asko dekoz, historia barrize da, personaize barrize da, eta Hollow Knighten jarraipena, ez besterik parik, eta nik uste momentuz gauzak asko zain da bezala, kontu den hartu, betikoa, Tim Cherryn oinuzto tiru langile ditze da, bi nagusi gero besteren badeki hor hainbat gauza prestetan, eta musikagile, alako astakeri bet itxi, naiz eta 7 urte egon, karagarzean ditzako. Zure ustez dago, bere mailan dago, ez? Hollow Knighten mailan dago. Bai, momentuz bai. Oinok asko falteate barriro, Esango dugu, nahuela bigarren helburu nagusize bete aurretik justo. Ez dute spoiler askorekin gure, jende jokue ostegunin estrena esan, orduen ez dute mekanikarik edo abilesirik aurreratu gure nintzat. Bai, ez da momentu. Igual etorkizun baten, mongo ditzagu beste buelta bat, baina igual ez da momentu dintzamen. Gauza interesgarri batzu badekoz, baina ez dut aipatu gure ondino. Eta hori, bigarren helburu nagusize betetakotan hau, eta lan dabe nire sentipena da oinoko joku padekola, neko dekola aurretik. Eta aurreratu dabe baitze DLC-ek egongo dizela lehenengo jokuen moduen, ez dakik gutuakoak edo ordainpekoak, baina bueno. Eta jokuek nahiko txudeko eskaintzeko momentuz. Hori, azkenien, badekoz pega asko, goza asko igual txukuntzeko edo orekatzeko, badibidez diruen kontu eda beste kesa bat igual ni horregaz ados nahuela, diru asko eskatzen da, batez bazikeran, gauzak erosteko, gauzak hobetzeko, eta karo, hau da Dark Soulsen moduen, hiltzaren nien zure harimak edo zure diruek galdu utzi dozuz, eta gero hiltzaren lekure joan ezkero barriro, berreskuratzeko aukeri ekozu. Baina, karo, horren beste diru eskatzen dutxo gauza batzuetarako, nahiko zailtzen dela, hori mantentziena. Gero egize da, diru ebarik direalako arresoarizo bi edo bola modukoak, eta horrek lotzeko aukeri ekozu, diru galtze duzu, baina... Bai, farmeatu lezketzu. Hori da, ez galtzeko, hiltzezaren nien. Horren jokuek bemote dutxu, aukera hori de, tranquila joteko edo beste ritmo batera jokatu alizeteko eta diru hori mantentzeko, ez pasaren horren trebie. Bueno, badekoz bere gauzak, segurenik zoz errengo dabe apurbeto horrekatzeko, edo igual ganatza egin ezetz. Holan ikusi da bela, holan preste da bela eta ez da bela besterik. Erokorrien aurkezpena oso ona, musikaldetik pasada bat, grafikoki super politxe iruditzeate, historia be oso rekargarrezea, eurreko agaz antzekotasun batzu dekoz, baina gero beste, justo buelti moten saiatzen dira apurret, lehengoan asikeriegaz bat ez be. Eta badeko zorrez, orokorrien Hollow Knighten unibertsoa nahiko interesgarrezea da guzatxu sakon pila dekoz, sekretu pila bategaz, da hori deskubritzen da aurkitzen jarratxiko dugu denpori gaz. Bueno, laburbilduz, Metroidvania erronka handi bat bilatzen da bizentzat, segurenik Hollow Knight Silson ikaragarriz izango da, baina lehenengo aurrekoan ibiltzi ebe gomendatzen dut. Orokorrien merkiago da, gustuko dekosun ikusteko hobie da orokorrien, nik uste dut asikerien nahiko lasaitxo dekola Hollow Knight originalak, eta gauza probetako, eta abilezi aldetik eta azteko igual horren besteko erauntziz abilezi zena, da gauza pilo erakusten aldiberien eta Silson edeko moduen, ze plataformeo aldetik bebadekoz bere gauzak, bigarre joku honek. Orden ikuste lehenengo originalien jokatu, hori guztean bai azun, helduko zara Silsonela, ez dela, saiatu bezein, nik ego bendatuko bentzit, ez dut uste. Baina momentuz... 15 euro ingurutan dagoen. Bai, askotan 7-6 eurotan egoten da, Jo, bai kurioso, oendala 7 urteko jolasa 15 eurotan egotea, kemerkea irutzen zaigala, Hollow Knight izateko. Eta bigarrengoa, 20 euroan izatea. Lander, kuriositatez ez dakit irutzen zaizun momentu egokia komentatzeko, baina minimaparen berezitasuna aipatzea irutzen zaizu spoiler gehiago izango litzatekela. Nizo funtzionamendu ez landoan eta? Funtzionamendua eta lortzeko era. Bai, ez ezkenien Hollow Knight originala moduen funtzionetan dugu itxi gora bera. Bai, horrek hola zan. Bai, entzen garenien gune handi barri batera, ez dugu maparek eukiko, ez? Ele bat emonda edo kolpekaristeko bat emonda mapi ezabaltzen dugu, jornetek. Bazikeran ez dugu maparek eukiko. Orduen, tope biorko dugu pertsonaia bat, mapak eratzen dauzena da, saldu itzen dabezena. Eta horregaz lortuko dugu, ez dugu lortuko mapa osoa, lortuko dugu alako zirreborro moduko bat, gutxi gora bera, bai. Baina gero gu joan bierko gara betetzen, beste luma bategaz, ez? Marrazka joango gara. Bera, automatiko kitzen dugu, guk uste dugu zaren bier. Baina hori, ez txule emoten, Metroid moduen, zoazen lekuko mapi automatiko dugu zule, ez? Beste pauso bat eskatzen dutxu jokuek, ez?
Momentuz, pa izan berot hori dendari hori, saltzen dutxun mapien nahiko errestopetan duzule, ja, eurrera joan nazela bai badau leku saltxo hauetan, edo apurbete gezau barneratute, hemen hazikerako lekutan nahiko harintupetan duzu. Orduen, etxetazteko eta ikesten joateko hor apropos prestea belan bentzen ahiot, Kurioseta, intzitzeidan, lehenengo zirriborroa erosin behar dezula, mapa aktualizatzeko luma hori izan dezuna erosin behar dezu, eta zure posizioa adirazteko baita ere, usteet brujula badala, hori erosin behar dezu. Que, por cierto, nahi bugeatu intzait, nire posizioa ez diteraz adirazten, ez eta erosi. Osea, nahi... Ez da egiten, inoi ez diotentzun, Pixia jardu nahi zare sozialetan da behire eta inoi ez, baina, bueno, neuri... Baina gero ekipatuen behar duzu, ez da egiten hori induzun. Hostia, berro hori izan. Bai, oza, bankuen, ekosuzelako kutun edo abilezi berezin moduko batzuk, baina zein duzutan batera erabili. Ganera, oingoan hori aldatu indabe, eureko jokuen ekutzen duzun alako zulo modukoak kutunentzat, eta hori, batek igual balizo bazen, zulo bat, bestiek hiru. Hemen aldatu indabe hori, eta dauz zulo mota desberdine, batzu dire erasoitzeko tresnantzat, beste batzuk mapientzat eta lakoantzat, orduen kopuru zehatz bateko zu, baina kutun mota bakoitzantzat, hor aldatzen doa. Pero beste goza gehiago dauz, horratzien, hori gizago aldatzen doa, etorkizunien, baina badazto komenten nahi. Vale. Bueno, hortaz, entzuleo gaztu, nire nub ertera badazan. Bueno, kuriosa intzitziten eta, bale, nire arazo. Ez dakizelan azalduko da jokuen, igual, karo, lehenengo jokuen ibidizen entzat superarraki egongo da, baina bestela ez dakit naso goratzen zelan saltzen bin hori. Aber, posibleak kasurik ez egitenik, Eta nire arazo izatea. Seguro azki. Omitir. Ba, ez genien, nik adibidez nagoa jakitzen, baina kutunen zulo horrek, gero, zulo gehiago eukitziko aukeri dekozu, beste abilezi batzuk sartzeko, ez? Eta ustot, azaltzen bila, baina neban irakurri bez, badau zulo horrek areagotzeko aukeri dekozu objektu batzun bidez, orduen. Kutun gehiago eruteko aukeri dekozu. Gero, Lander, kuriosoa iruditu zitzitena, lehenengoan oso gutxi blintzan, 6 ordu baino gutxi baina. Parte batzuk, eta oin justu ikusten egeana iruditan, asko goratzen diate HR gigerren alien mundu hortako pixat estetika, ez? Bai, lehenengoan begotezin alako lekutxo, baina hemen igual azikeratik nabarmen hau dire edo, eta bai, badeko horren aso zer bai, ez? Lehenengoa bihurra apurbet emon leike, leku batzuetan eko malroiera da, eta bigarrena be hortik doa zentzu baten. Eta hori beste barik, oinoko ordu asko, zizoken jolasteko, ia esango dutxuet azken iritsi ia zen moduzko dan, betxete analiziz kaleratzen saietuko azken mirantzian. Baina lehenengo impresio edo iritzi honek oso honak, eta baino etxuet, kristona iruditzen da bizte momentuz, eta mando hartzeko barriro, egun oso daro bat barriro jokatu gurien, horrela dira listo. Ba, hori da indikaure honena. Hori da, on ja aukera daukazu, Lander, saioa bukatuko dugu segituan, eta... Hori da. Ba, bueno, nik uste dut, lehenengo atala izateko, nahiko beteta eukidogula, eta, bueno, hemendik ja, astero, hartuko dugu rutinatxoa, eta, bueno, posten naiz zuek be hemen zaretelako entzuten, eta zuek be Aritz eta Lander hemen zaretelako, noski. Así que, datoen astera arte. Hori zera, jarretxiko beste joku batzukaz, da eskerrik asko, bertu nago zaren hori. Ondo segi, aio. Agur. Agur, bai.